kooperatibak beti ibili dira munduan, 60 urte baino gehiago badaukate, eta hau zen beste modu bat kontatzeko esperientzia kooperatibo bat, ezta? Gainera, uste dugu proiektu diferente bat izan dela, orain arte sekula ez du egin horrelako gauza bat, elkarren arteko lankidetza ariketa bat izan da, eta beti gu ohituta gaude teknologia edo merkatuetan edo beste gauza batzutan sinergiak bilatzen, baina arroze hori ez geneukan proiektu kulturaletan, ezta? Eta kasu honetan egin dugu elkarren arteko lankidetza bat proiektu kultural baten. Bai Arrasaten, bai Aretxabaletan, baina baita Oñatin, Gerniken, ero Tafaian, ero Iruñan, izan da zoragarria. La sinfonía que se ha hecho para este proyecto tiene una fuerza emocional tremenda. En todos los números de la sinfonía, todos dicen algo. Industria, ezagutza, etorkizuna, es algo... Hay que escucharlo para vivirlo. Hanka bat lurrean, gure eguneroko lanien, eta beste bat airean. Gure emozioak eta ingelesak esaten daben modun, no one behind. Guk kooperatibetan badaukagu beste modu bat, eta da benetazko modu bat. Eta hori gogoratzie oso importantea da. Asmoa da, esatea gure jentiai, benetan hau izango dela, sekula ahaztuko ez duten ikuskizun bat ikusiko dutela, bertan egongo dira Kukai dantza taldea, bertan egongo dela orkesta sinfonikoa, isa 500 persona kantuan, nik uste danetik eukiko hauela. Kontzertua izango da zoragarria. Zergatik neuk esan bihotzut ja, entzago batzut ikusitza deko zela, eta die benetan zoragarria. Eta horik aparte ez, gura duguna da, danok alkartzia eta ospatzie. Orduan, jateko egongo da, umientzako jolasak, eta nik uste dut ambiente oso politxe egongo dala, eta espero dugu, saltzen gabiz, hasi eske, animau zaitxez, bestela sarrera barik geratuko zara. Bueno, yo creo porque va a ser algo histórico y porque es un evento que yo creo que va a ser muy recordado por los que estamos cantando, pero también por los que vamos a estar escuchando. Yo estaré escuchando, aunque dirija la orquesta, estaré escuchando. Creo que lo que va a ocurrir, lo que vamos a contar es historia ya. Evidentemente el proceso para nosotros está siendo muy divertido, está siendo apasionante. Hay un montón de momentos como el de hoy ensayando que han sido especiales, pero allí lo podemos ofrecer y es una cosa que va a ocurrir solo una vez. Konturatu nintzen, hiru hitz euskaraz gainera herrimatzen zutenak eta bi silabakoak zirenak biak, eta berez fonetikoki faktiblea zena, hiru hitzek nola transmititzen zuten Arrasateko klabe nagusia. Ez jabe, kide eta sare, ez da? Jabe, hau da, lanaz jabetzea eta lanak guk kontrolatzea, ez? Gu izatea gure lanaren protagonista jabe hitza, jabe gainera oso kontzeptu zabala eta aberatsa da euskeraz. Bi, kide, jabe baina ez individualki, baizik eta kidetasun baten barruan, eta kide hitza ere euskaraz oso sugerentea da, eta azkenik sare, ez da, jabe, kide, sare, kidetasunaren ondoren ere kooperatiben arteko interkooperazioa edo sare. Orduan, hiru hitz horiek, esaten duzu, hiru hitz horiekin esan da dago Arrasateren bizkarrezu osoa. Bi lan hildotan ari gera lanean, alde batetik Kukai dantzaren eskutik 16 dantzari profesionaleko taldearekin Fernando Velázquezen musikari mugimendua jartzen saiatzen ari gera. Baina horrez gain badaukagu beste atal oso garrantzitsu bat, kasu honetan dantza kooperatiboari gehiago lotutakoa. Eta bertan, bai banaketa eta bai nazioarteratzeko arlo horretan, gustatuko litzaiguke 100 eta 100 pertsona dantzan jartzea gurekin batera.
orquesta participa porque encaja exactamente con el mapa que dibuja en el territorio cooperativas y por lo tanto encaja en el territorio desde la implantación no solamente económica, sino social y de impulso de ideas de cooperación. Pero también encaja en cuanto a filosofía. La música es compartir, la música es un recurso cultural imprescindible de reflexión humana, cultural desde el punto de vista también del crecimiento personal, pero también desde la emoción. La gasolina que nutre a una orquesta sinfónica como la Orquesta Sinfónica de Euskadi, que son todas las sinfonías que se han compuesto sobre todo a partir de principios del XIX, como gran orquesta sinfónica que somos, consideramos que también tienen que tener esa mirada hacia la música compuesta para un proyecto tan excelente como este, excelente en el ámbito de la emoción, de la implantación social y de la interrelación con muchos artistas, y por lo tanto, siendo un proyecto tan transversal, consideramos que la orquesta, por obligación, faltaría más, como recurso cultural de país, tiene que estar allí. Irailaren 14an denok elkartuko gara Gasteizko Buesarenan. Hori da, hanka bat lurrean eta bestea airean, ibilian eta ametsetan. Egin daigun koloretako mundua. Geuk egin daigu. Katxi porreta. Galdera bat daukat, Piritz. Esan ba? Hanka bat lurrean. Bai, ibiltzeko eta eroritakoan altxatzeko. Eta bestea? Bestea airean porrotxo. Airean zertarako? Amesteko. Galdera sorta bat dauka, orain munduak guretzat. Galdera sorta bat dauka, mendeak guretzat. Eta gure erantzunak geroko haziak dira. Segiko dugu amesten gizatasuna lanean. Segiko dugu ikasten kontra esanen gainean. Hanka bat lurrean, beste bat airean. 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 Eta galdetuko dugu, zenbat hazi, zenbat ezi, zeri eutxi, zeri irauli, nola eratu zareak, nola egin lantegia, herriaren antzirudi. Zenbat hazi mundurantza, nola zibarrurantza. Bai, auzolanean, hizkuntzak, kulturak, pertsonak, herriak. Sentitu, pentsatu, ekin. Denok elkarrekin. Hanka bat lurrean, beste bat airean. Hanka bat lurrean, beste bat airean. Hanka bat lurrean, beste bat airean.
gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin jak. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.